Bueno, Peio, zein zen zure egoera nirekin formakuntzan hasi aurretik? Egoera nik erango nuen arrazoi nagusietako bat zurekin hasteko izango zela blokeo bat. Blokeo ez dakit, mentala, emozionala. Uda aldera hasi nintzen ni beti izan naiz nahiko enprendedorea, beti proiektu berriek egiteko gogoa edo dauketen proiektuan beti hobekuntza bila joaten nintzen. Eta iritsi zen momentu bat ez dakit sobrekargangatik edo, azkenean abeltzaina naiz, udaletxeko zinegotzi naiz, eta apiriletik hasi nintzen ere Bruselas eragaten abeltzaintzakin lotura duen lan batengatik. Eta, egun guzie korrika, presaka, gauz bat egiten nahi nitzelaik burue bertzean, ondokora pasatzen naizelaik burue ez dakiz egin behar duten, orduen iritsi zen punto bat ja, ez da erabakiek hartzerara ez nintzen ausartzen. Erabaki tontuak, behiak belaiez aldatu behar dira. Goizean egingo dut, atxaldean egingo dut, sartzen nintzen paniko batean, eta ja iritsi zen punto bat, erraten niola kasi nire amai erabakizun eregatik. Eta orduen ohartu nitzelaik, ez dela sanuan eretako hoi, ezin dutela bertze persona baten gain utzi nik hartu beharreko erabakiek, erabaki nuen zerbait ere egin behar nuela. Instagramen eta begie botan atzun, gustatu zitzaiten edo energia ona transmititu zenuen eta erran nuen zergatik ez. Probatu behar dut, ze seguro nago zerbait minimoa ikasi behar dutela. Bai, esan duzun bezala abeltzaina zara, zinegotzi ere bai, buruan gauza asko, helburu asko, oso proiektuak egitekoa, baina ez den zenean bezala ez du zentzurik gero zaldi manezai egunerokoan disfrutatzeko momentu txikitaz. Nola bizitzen zenuen zuk guzti hori, jakitea, banabil batetik bestera estresatuta, burua beti bueltaka, eta ez naiz gai burua gelditzeko eta momentu presentean bizitzeko. Nola, frustrazio alde batetik, beldur raunitz bertzetik, azkenean, abeltzaintza neria da eta igual nire enpresan hanka sartzea, ez zaita inbertzea xola zait, baina ja, zinegotzi zarelaik edo Bruselasen sektorea representatzen nahi zarelaik, akats bat egitea edo gauzek ongi ez defenditzea, horrek bai matentzaten gauza hundiez, aizara lanian denendako edo talde batendako. Eta hori iritsi zen momentu bet edo uzten dut udaletxea eta Bruselaskoa eta zentratzen naiz nire lanian bakarrik, baina hasiera batean iduritu zitzaiten ere dela, ez dakit nola erran, balientea ez izetea edo korrika ateratzea, orduan probatu behar dut, eta osasunak laguntzen hauen bitartean egituko dut, kusten badut ja topera iristen naizela, ez dut beldurrik izan behar ere usteko edo bai, lasai asko zerrateko, ni nire limitera iritsi naiz eta uzten dut. Baina, formakuntza inta gero eta lagunen laguntzak inta ikusten dut momentu unten benpin aldutela eta gustonago nagola. Alde horretik, beti izan dut zorionak, zergatik erabilitzen duen situazioa beti izan dut kanpoko aldatu beharrean, lan utzi beharrean eta lasitu beharrean, ez erabili duzuna da situazio berdina hartu, ez errutzi gabe, ni hobetuko naiz, ni landuko naiz, nire emozioak udatuko ditut, horrela egoera berdinean hobeto bizial izateko. Zati baita ere gogoan dut, nola komentatzen zenidan Peio, askotan, zuk esaten duen, akatxe egiteko beldurregatikan, sobrepentsamendua, duda, hau egingo dut, beste egingo dut, eta gero horrek denbora galtzea, eta Peio produktiboarentzako gero frustrazio eta errabia baita ere, zenbat denbora alperrik galdu dudalako, ez? Hori zen lehengo situazioa, nola bila beteoko ez benago, Peio, nolakoa da gaur egungo Peioren situazioa, nolakoa da gaur egungo Peio, zer ikasi duzu, zer hobetu duzu formakuntzari esker? Lanian ikusten dut ilusia bueltatu zaitela, azkenean ikusten dut lana egin behar da ekonomikoki almena izeteko, ez? Baina nik ez dut ulertzen lan bat ilusio gabe. Ilusioa badut, proiektu berriek ere sartu edo egiteko gogoa sartu zait, bapatean gainera, nita dena harrituenago. Gero ikusten dut udanan aldetik eta Bruselasen ere lasaiago nagola, lan egin behar da, baina bertze lasaitasun batekin egiten dut. Lo ere egia da arraso ongi egiten dutela, tarteka iretzartzen naiz gauetan, baina
ez da lehen bezala nekatuta jaikitzen naiz, despertadorea 10 aldiz patzen dut ze bestela ez naiz igotzen, orai pare batekin ja altxatzen naiz, eta ja bai, beste poz batekin gaten naiz lanera, energia honakin. Gainera uste dut, inoiz baino ordu gehiago nagola lanian, baina fisikoki gutxiago nekatzen naiz. Bueno, fisikoki igual bai nekatzen naiz, baina mentalki niretako dela garrantzitsuena. Gauetan etxera iristen naiz eta ordua iristen dela egiazta, itzaltzen naiz. Ez naiz gero bueltaka egoten. Zerbait ez badut egiten, ez da ezer pasatzen, bier segitzen aldut, ez bada resurgentea benpin. Eta, bueno, ganden egunean aipatzen atzunera, harritu nago, baina pisu aldetik ere berdin jaten dut. Agian egia da dulzeetara eta ansiedate gutiago dutela, ez dut hainbertze bidai egiten edo izozkalibre edo despensara. Zelen bai, iristen zen momentu beti igual gauetan ordenadorian itzela eta gozia izen gabe ere behar nuen txokolate eta tableta bat, bai edo bai. Horai tarteka jaten dut, ez naiz prohibitzen, baina ez da lehenagoko ansiedade bera. Eta bai, hori nabaritzen dut gorputza harinago, errezago mugitzen naiz, eta arropan ere bai, nabaritzen dut errezago sartzen naizela. Bai, hori ikusi genuen baita ere, azkenean persona bat estresatuta dagoenean edo antsietatearekin eta batetik bestera guzti horren beharra, gero askotan dopamina beharra batzuei ematen die konpra konpulsiboak egitera, beste batzuei alkohola, beste tabakoa, zure kasuan zen janera, bai? Eta bueno, kontrol hori hartzea, emozioen kontrolak eman dizu zuk esan zuna, pixuan inkontziente konturatu gabe geistea. Eta bestetik aipatu duzuna, Peio, nola datu da zure bizitza orain gai izan da? Etxera iritsi eta klik egiten dut, deskonektatzen dut, deskansatzera noa, ez naiz akatsi egin badut ikasketa bezala hartzen dut, ez nago frustratuta, errabiatuta nirekin edo nire langileekin egin direlako. Zer eman dizu, kontrol mental hori dukitzeak? Lasaitasuna, batez ere lasaitasuna, bakea. Igual ez naiz hainbeste itxoiten kanpotik zer reakzio izaten alduten bertziek, baizik ni lasai banago kanpokoa, entre comillas, berdin zait. Ez palimeda zerbait larri ebenpin, baina bai, lasaitasuna eta gero oraindik tarteka haserretzen naiz, persona naiz, baina ez da lehenago bezala igual 3-4 ordu nagor rabietan sartzen naiz, blokeatzen naiz, rabia nagolako. Orai ez, haserretzen naiz, saiatzen naiz umore aldetik ateratzen, asko gustatzen zaitela, eta buelta nahiko erraz edo nahiko azkar ematen diot. Eta beti ere zerbait ikasten dut. Bueno, Peio, eta zer aholku, zer gomendio emango zinioke, zure lehengo egoeran aurkitzen den pertsona bati gaur egun, edo dagoena lanagatik zu bezala estresatuta, batetik bestera, ez dakina momentu presentean disfrutatzen, frustratzen dena emaitza honak ez ditulako ikusten, kulpatzen dituena besteak, edo ez dena gai etxera iritsi eta deskonektatzeko, lasai egiteko, familiaz gozatzeko, ze aholku emango ziniokezuk? Lehenengo gomendioa nik erango nuke ekintzara pasagarra dela. Naiz eta txikia izen, zuk duzu ahalmena zerbait aldatzeko. Bakarrik ezin baduzu, askotan pasatzen dela, laguntza eskatu. Berdin du familia den, lagunak diren, profesionalak diren, baina nik uste dut arras importantea dela laguntza eskatzea, eta nolabait, ez dakit nola erran, presio hori zure gainetik kentzia eta batzuetan ezin dugu dena bakarrik egin. Errango nuke bi gauz garrantzitsuenak dela, ekintza izatea eta norbera bere ardura edo responsabilitatea hartzea. Gure esku dagoela azkenean aldaketa hori izatea. Zer da zuri lagundu zizuna klik hori egitera eta niri deitzera edo aldaketa astera zeratik jende askok beldurra dio coachei, psikologoi eta bar, edo usten du laguntza eskatzen badu ahulago izaten ari dela, edo zalantzan hasten da egingo dut, ez dute egingo, eta usten du postergatzen eta jarraitzen du sufrimendu bide horretan. Zer da zuri izan zizuna? Ez hasierekin hasi nahi dut edo aldaketa egingo dut nik? Nik denbora ematen nuen ja, 2-3 urte bai psikologoekin edo terapia ezberdinekin lanean, eta egiarteko ez nuen beldurrik. Egia da ez dutela inoiz lanin coach batekin, eta horrek igual frenoa edo batzentzaten, edo igual psikologoak esan datenakin txokatzen du, baina erran ez dut ezer galtzeko. Probatu behar dut,
eta lehen errandatzuten bezala, seguro nago zerbait, naiz eta txikia izen ikasi eta irabaziko dutela. Bueno, eta uste dut asko irabazi dutela. Pio, nire partetik mila esker laguntzeko aukera emateagatik, zure transformazioa ikusi ahal izateagatik gertutik, bizi ahal izateagatik asko beten hau, eta baita ere, zure kasua bestekin elkarbanatzatik, zeren eta seguru norbait begira dagoela, identifikatua sentitu dela eta lagunduko dela baita ere. Así que nire partetik mila esker. Esker mila zuri.